asko, eskerrik asko. Aupa, eta azkeri, hemen Donostiako azkeneko lekukoa, hiru txuloko izako kidea, venga Nerea, venga Nerea, venga, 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 amiga, aski zautzen zaitut, ezin da, Donostiarra naiz. Venga, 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 eta bagoaz, bagoaz, bueno, animo, hiru txuloko izaz, zorionak, euskal komunikabidea, Donostiko zuek, zuek zerate, komunikabide lokal, eskerrik asko, Donostian errealitatea plasmatzagatik, erakusteagatik, eskerrik asko, eta gainera eta euskaraz, noski baiet. Bueno, bueno, Donostia, la vivencia, la fábrica, ha sonado Pescua.